Gure lonjaren gaia izan da baita ere, jokoa antolatu nahi genuen, ia guztiok ikusi dugulako pelikula, eta pentsatu genuen pelikularen jokoak praktikara eramatea, eta orduan zergatik ez. Zerbait berria da, Harry Potterrekin hasi ginen, baina urte honetan erabaki dugu jarraitzea, Harry Potter izugarrizko jokoa izan zen, jende guztiak asko maitu egin zuen, orduan zergatik ez urte honetan beste joku bat erabaki genuen. Hace bola la galleta. Argi gorria, argi berde, argi horia, galleta gozoa, kaniken jokoa, gurpiletik tiratzea, pasabide ikusezina, eta azkenengoa kalamat jokoa. Rápido, rápido, rápido. Cuidado, está allí. ¿Va a tiempo esto? No. Vamos primero, que no te vas a caer. Dakigu ez delako interkuadrilla jokoak, baina momentuz 20 kuadrilla edo horrela zeuden ja inskribituta, baina gehiago izango dira ziur. Jarrea normalean izugarri izaten da, eta urte honetan baita ere. Ikus aldezakezue. Gracias a todos por participar, de verdad. Hasta la primera prueba. Muchas gracias.